Telefono gorria, telefono berdea kasu honetan, belaunaldi berriek ez omen dute kezkarik axolagabeak omen dira. Aizue, ez ote gara honezkero belaunaldi berriak behar bezala ulertzeko gai. Edota eurak ote dira honezkero datorrenari aurre hartzeko gaitasuna duten bakarrak. Fridays for Future mugimenduak greba klimatikoa deitu du mundu osoan eta Euskal Herrian bilkurak eta manifestazioak deitu dituzte hiriburuetan. Milaka lagunek kaleak hartu dituzte beste behin klimaren aldeko greba globala dela eta aurtengoan lurralde, autosufizientzia eta energiaren demokratizazioa izan dituzte hizpide. Munduko agintariei dei egin diete adituei jaramon egiteko eskatuz. Fridays for Futureren esanetan agintariek goi bilerak egin eta klima aldaketaren ondori buruzko adierazpen kezkagarriak errepikatu arren ez dira erabaki eraginkorrak hartzen ari klima aldaketa gelditzeko eta bere ondorioi aurre egiteko. Justizia eske aterako dira manifestazioan mundu osoan klima aldaketa gehien kolpatzen ari den herrientzat ordain eske. Hamaika telebista kalera atera da eta Euskal Herritarrek eurek pairatutako klima larrialdiaren ondorioa kontatu dizkigute. Egoeraren aurrean kezkatuta ote daude. Ni honi batzetan da haitzen naiz, da ikustea zer da hon batzatan, da dena gero ude behar du batzatako eta bestea, eta ikuste du ebi gutxiko iteula, eta bueno, arazo handi bat edorriko, gu igual ez dugu esatuko, baina oain datore urrungo generazioak eta iritzait hola zeitza alin badeu arazo handi izango da. Egia da, klima asko aldatu dela, baina ez dakit oso zaila da bizikaren munduan gauza hauek aldatzea. Klima hau ez da berezkoa gauden egunetan eta kaka bat da da hau. Zeta lehen denboraldi honetan gehienetan euria egiten zuen. Eta ni uste dute dana eta mendik pizkaraka bero gehiago ikuko dugula eta euria igual ez dugu egiteko. Gure gizartean, nik naturan ikusten dut gehien bat, ikusten ditut glaziarrak txikitzen mendian, ikusten dut itsasoa somatzen dute pelago, somatzen ditut temperatura ezberdinak edo urtaroekin pizkar nahasiak, ez dakit ala izan den beti, baina horrela somatzen dut, entzuten dut zuteak zelakoa diren, ikusten dut nola arrainak ere hiltzen ari diren, guzti hori larrialdi horretatik dana. Ez ziren, azken hauek akaso belaunildi gaztenen ahotsak, baina ez horiek dira udane arreolankiak kalean jaso dituenak. Giroa epel xamar, bero badagoela ere esan genezake, alaxe dator udazkena, aizue, heldu zaigu urtaro bereziki berezia den hau, baina ez pentsa, honetan ere antzemango dugu, planeta berotzen ari da eta udazkena ere ohikoa baino epelago datorkigu. Edonola ere, badakizue gauza bat eta beste belaunaldien arteko elkarlanare behar izaten dela. Ofizialtasunaren gaia berreskuratzen hasteko garaia ere badugu eta egunotan horretan gu ere bai ekimenak egin duelako ekimen berezi bat
Eta kasu honetan, veteranoenak protagonista. Emakume izan libre, gizarte feminista eraikitzen. Emakume irabazle, matxismo zikina alboratzen. Haupa, golpez kolpeko lagunak, bi esker, feminismoak bidea egiten ari du, Hondarribin ere bai, lortzen ari gara, geroz eta gehiago gara, zuekin, kanpotik eta gu barrutik lortuko dugu. Gora, Jaizkibel! Gora! Haupekiko, haupa, kolpez kolpe. Hemetxe gaude, Hondarribin, Oian eta ekipo guztiarekin, eskerrik asko, etortzaratik benta defezitxean egitera etortzaratik onera, eta bidean gaude. Bidean gaude, feminismoarekin lortuko dugu oitxe betan, dakaguna gutxinez zerbait, edo asko, aldatzen. Eze, baldakizue Hamaika telebistak bere gehiengoak edo bere ranking propioa ere badituela. Aizue, eta zehatzago esan da badakizue Maravillas aste honetan ikusinen artean Hamaikako barne trending topic izan dugula. Bestetik oroimen historikoak ere bere lekua izan du asteburu honetan Nafarroan, Deierri haranean Maravillas Lamberto eta bere familiari omenaldi hunkigarria egin baitiote. Larragako 14 urteko Loretxoaren historioa aski da ezaguna Euskal Herrian, baina orain arte ez da oroigarri instituzionalik egin horretarako. Deierriko udalak utxune hori bete izan nahi du eta horretarako Peio Iraizos eskultoreari 3 metroko monolitoa enkargatu dio. Emozioz beteriko ekitaldi jendetsua burutu zen beraz Ibirkun igande goizean. Oroimen historikoak badu oraindik egiteko bidea. Izan ere asko dira 36an fusilatutakoak eta horien artean badaude herriak bereziki ongi gogoratzen eta barkatzen ez dituenak. Maravillas Lamberto Larragako Loretxo 14 urterekin bortxatutako eta erailako neska bada horren eredu. Bere aita Vicente Lamberto azken unera arte defendatu nahian beste batzuekin batera Deierriko Ibiriku herrian erail zituzten. Gaur egun haien arrastorin gabe jarraitzen badugu ere, haien oroimenean 3 metroko monolito bat eskaini die Deierriko haranak. Ekitaldian Deierriko herritarrak udaleko kideak eta Ana Oio Nafarroako gobernuko herritarrekiko harremanetarako kontseilariak parte hartu dute. Memoria ez da iraganeko kontua, baizik eta etorkizuneko kontua, ez? Aldako ekitaldia, esaten dudan bezala, oso beharrezkoa dira. Ilusio handiz Peio Iraizos eskultoreak hartu zuen monolitoa lantzeko enkargua. Uno de los barrenos que no había roto, pensé romperlo, pero luego pensé que estaba muy bien donde estaba y tenía un motivo para estar. Entonces, cada agujero en el borde de la piedra simulan disparos, simulan reventones, ¿no? Son disparos. Y este es un disparo más. La flor de Maravillas está rota. Aurrezkoa Eneko Olazko zen bertsoak, Berri Txarrak taldearen Maravillas abestiaren bertsoa dantzaz lagunduta, era guztietako keinuak ez dira falta izan Ibirikun ospatutako ekitaldi hunkigarrian. Los muertos nunca mueren si los recordamos. Y supongo que todos nosotros lo recordaremos hasta que nos muramos. Maravillas, Florifica de Larraga, Amapola del Camino, te seguiré donde vayas. Ez eta Fermin Valentziaren ahots bereizgarria. De flores republicanas.
Euri asko egin du ordutik Marabillas eta bere aita hil zituztenetik, eta haiei eskainitako abestiak egon badira ere, orain arte ez da haien oroimenezko monolito bat enkargatzeko ardura hartu duen erakunderik egon. Historiaz eta baita geografiaz ere. Horri buruz egin diegu galdera Leketion bildutako gazte andanari. Eta emaitza benetan interesgarria da Jenny López kazetaka erredaktorearen eskutik. Kazetakapedia, Euskaldunak frogan jartzeko tartea. Zeri buruz dakite Euskaldunek? Euskaldunontzat kultura garrantzitsua alda? Guzti hau jakiteko? Ikertzeragoa. Gaur Lekitzoko antzarregunera gerturatu gara, hementze Euskaldunokia zelango buru edekien gaurko egunean. Zenbat probintzi daude Euskal Herrian? 3. Euskal Herrian. Lau, ezta? Nafarroa, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaia. Bai. Eta Frantzian ez dakit. Bost? Bai, Frantzian, 6. Bat gehiago. Zazpi. Zeintzu dira Euskal Herriko 7 probintziak? Bale, Bizkaia, Gipuzkoa, Araba, gero, a ver, 3 frantzesak, Zuberoa, Venga, lagundu, Maria. Ez lagundu. Nafarroa da, bosgarrena, Zuberoa, Baiona, baina hori da hiriburua. Zuberoa, no me sale, blokeatu naz. Ez da itziste. Bueno, vale, txanda pasa. Bi faltan. Lapurdi eta Doni. Nafarroa baina azpizen? Bera. Ozondo. Nafarroa bera. Zema provintzia dauz Euskal Herrian? 7. Zeintzutiz? Bizkaia, Gipuzkoa, Araba, Nafarroa, Nafarroa, Lapurdi eta Zuberoa. Perfecto, zenbat provintzia dauz Euskal Herrian? Ez dakit. Ai, Ane, barrura. Zenbat provintzi dauz Euskal Herrian? 7. Oso, ondo, 7. Zein da Zuberoako hiriburua? Bai, Maulez. Asiento, esan dugu. Zein da Lapurdiko hiriburua? Lapurdiko hiriburua. Buah. Pues dakit. Buah. Pues dakit. Eski galderatzu bet. Non dago Riberabeitia? Araban. Ondo! Ez dut txotzi ba, para nada. Badakizu non dagoen Aramaio? Ez. Ze herrialdetan behintzet? Honek ez dakiz, Non dago Aramaio? Buah. Pues dakit. Gipuzkoan, Araban. Zelan dakizu? Arabakoa izan da, txikitatik. Eta zuek nongoak sari, Kuriosidade? Gara. Bai. Da Bilbon dakizen guztize lagunok. Lasai, kolpez kolpe hemen da eta zuen zerbitzura, eta lortuko dugu Euskal Geografiaren berri gehiago izango dugu Euskal Herritik haratago, ez ahaztu Euskal Komunitate Digital Global Zabal horri begira ari garela Euskal Herriko metropoli honetatik. Eguneroko saskiaren berririk ere baduzue, ze ikusita geografian nola gabiltzan supermerkatuan edota denda txikietan ibiltzeko abileziarik baute dugu edo hori ere ahazten hasia zaigu? Elikagaien tasa 3% igo da uztailetik. Azken 2 hamarkadetan erregisotako altuena da gainera. Horien artean bereziki nabarmentzekoak dira haragiaren, ogi eta zerealen, esnearen, gaztaren eta arrautzen igoera.
egoera horrela Yolanda Díaz Espainiako gobernuko presidente ordeak oinarrizko likagaien gainean prezio muga ezartzea proposatu du. Baina zeintzuk dira oinarrizko produktuak herritarrentzat? Zer uste dute Díazek proposatakoaren inguruan? Hau da Bilboko kaleetan jaso duguna. En plan, fruta, produktuak, arroza olakoak, en plan, basikoak, no sé. Ba, nire guztiz adibidez ogia, esnea, arrautzak, patatak, eta horiek esango dituzke. Ba, esnekiak eta behar bada fruta eta verdurak eta bai, osea hori izango ziren oinarrizkoak. Eta behar bada okel apur bat. Ba, frutak, ez beste zenbarko dira. Madarriak, bai, bueno, ba, zerezak, bai, melokotoiak, baina frutak nik uste oinarrizkoak direla. Gero bai, komplementatzeko, ba, gero legumbreak eta barazkiak. Baina, eta baita be, bueno, legatzak eta nada. Produktuen inguran, da bilera asko igotzen, eta ni nabaritu, edo nor nabaritu, zoaz erosketa egitera, eta lehen ez dakit, agian €1 gastatzen zenituen konprandi batzutan, eta orain gastatzen duzu, ez dakit bikoitza, ez dakit agian asko da bikoitza, baina gastatzen duzu pilo bat. Ondo egongo lirateke, baina hori gobernuak erabaki behar du, inflazioa dela eta guztia igo egiten ari da. Osa, ez bakarrik likagaiak eta oinarrizko produktuak guztia. Osea, bankoak eta horrela momentuz igo egiten dituzte interesak eta horrela hipoteka bat hartzeko eta. Bueno, ezken finean, oinarrizkoak direnez gero eta pertsona bakoitzeko nolabait ezin bestez horretaz oinarritu behar denez, ez dela galeztru behar. Azken batean bestela jendea joango da kanpora zeo zer hartzera, hau da jantetzera eta alakoak, baina hori ez da nolabait merketasuna. Azken batean hori da, puntu batzuk eman al dizkioela pertsonak, baina egutegian. Ez egun egin behar den gauza bat. Ondo, printzipioz ondo ikusten dut, ez dakit posible dan edo ez, baina ondo, ederto ikusten dut. Ba, ni adibidez egunero noa erosetara, eta bai ikusi duela egoera nabari bat hori oinarrizko produktuetan, nire ustez gehiagizko prezio bat egotea, ondo egongo litzateke. Kezkarako edo buru austerako aitzakerik ez zaigu falta zalantzari gabe, baina aizue, bestelako auspo arnasuneak ere bai. Hamaika telebistak babestuta, laster urriaren 8. Donostian Ilunben zizen plaza dela ez dugu esango. Bertan, sare herritarrak nolabaiteko ospakizuna balioan jartze bat antolatua du, eta gure bertan izango gara ez da faltako musika zuzenikorik, eta jendetza elkartza da aurreikuspena, halaxe espero dugu baita geuk ere. Hamaiketan emango diogu hasiera egunari, eta Donostia inguruetako herrietako kideekin egingo ditugu azken kilometroak. Bulebarritik Pio Amabira. Kolorezko 4 zutabe osatuko ditugu, bulebarrean batzen garen kideen artean. Azken kilometro horiek batera egin asmoz. Amabietan, Pio Amabira iristean gainontzeko herritarrekin batu eta manifestazio musikatuari hasiera emango diogu. Ilunbera bitarte. Ilunben, irakurketa nagusia egin eta jaialdiari hasiera emango diogu goizaldera arte luzatuko dena. Ilunben, barnealdean kontzertuen eskaintza 3:30 aurrera hasiko da, Maialen Lujanbio, Amets Arzaius eta Inaute Lorrieta izango direlarik jaialdiari hasiera emango diotenak. Beste hainbat artista eta talderen ikuskizuna ere gozatu ahal izango dugu. Belako, Roten Amairu, Esnebeltza, Sutagar, Zea Maiz, Lier, Sua, Doktor Deseo, Josu eta Gari Ertzainak, Dupla, Andonio Jokiegi, Trikidantz. Jaialdirako sarrerak oraindik ere eskuragarri dituzue sare.eus web orrialdean. Eta bertaratzeko ere eta itzultzeko autobusak izango dira bai Araba, Bizkaia, Gipuzkoan eta Nafarroan.
Badakizue, kolpez kolpen oso musikazaleak garela, baita zeuok ere, aizue, bizia ospotzeko, arima bizi berritzeko, elikatzeko beharrezko delako kultura, eta baita musika ere. Banda Zabala, Atalo Herria, saio berria estreinatuko du asteburu honetan, ez galdu beraz, larunbat eta igande iluntzeko 8etan, asteburu honetan gainera ekaitz galanta datorrela ahaztu gabe, aukera paregabea, etxetik edo nahi duzuen tokitik, gaurkoan, asteburu honetan, Merina Gris taldea, zuzenean, Euskal Herria zuzenean, festivaletik hori dena 11 telebistan badakizu gainera nahieran izango duzuela. Eta zutxioka, txikoka jateia, izan behar noen, hemen edondo, jainko da, zererun bakarra, zera denari. Ikusi duzuen, Merina Gris zuzenean ikusteko aukera izango duzuela, asteburu honetan goxatzeko gogoz baldin bazabete, eta izue, badakizue edozein dispositiborekin nahi duzuen tokitik ikusteko aukera duzuela zuzenean 11 telebista. Gaurkoz, isilduko gara, eta isildo horretik aizue ez da ertzainak datozelako edo bai. Hala bai, ertzainak bueltan direla laster albiste izango ditugula berriz ere, nor daki? Ikusteko aukerarik izango ote dugu, momentuz irudioekin utziko zaituztegu, asteburu badakizue, non nahi eta nahiran aurkituko gaituzuela, 11.eus edo eta 11ko gainerako plataformen bidez, baita nola ez, lurreko telebista digitalaren bidez. Asteburon, aio! Kaixo lagun guzio gara ertzainak, txuporraz berotzen dizkigute gainak, ertzainak, erotzen gainak, musikaz guztuko dizkiegu zainak. Aitortzen dut, izan zarela bizitzaren nonena, baina orain, baitialen baino lehen askaiten zen. Arautzen dut basiatzen, dino askoan bat, baina zoritxarrez, beste arrautzeik ez. Pinuz patrotaraino, rock and rollak ez du inoiz dirurik emanen, inun baino alaiago izanen da. Zer da berdin, inun baino alaiago izanen da. Kasu naizea, baina hori nortuetarazi, etxean zain bakarrik erari, bosteun eta hirurogeita lau taupada, gehiago gure bihotzia. Bai? Agurrez esateko, trailerra sartzeko, barkatu, bai, ederki, gure kontu, aio. Aizue, Black is Beltza, estreinua, Belodromoan, 10.000 lagun. ¿De dónde son ustedes? ¿Nosotros? Holandeses. Ah, ¿sí? Ustedes no son holandeses, son vascos. Mi papá era vasco, beltza naiz eta harro nago. Yo le guardo el secreto, pero tú me enseñas euskera. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 pizkatu. ¡Contra la pared! ¡Yo no he hecho nada! Se apodera de ti. ¡Putos vascos! ¿Estás bien? Ondo nago, eskerrik asko. Ezagutzen alduzue kale hau? Gertu dago, lagunduko dizugu. La txandea! Pesadilla siniestra!
Hau da oparitu zidan lehenengoa. Ni Beirutera joango nahi zurekin, baina gero zuk Kabulera lagundu beharko didazu. Bizkor, nire atzetik! Munduan kontsumitzen den heroinaren 90% hemengo amapola zelaietatik ateratzen da. El desmerengamiento de la Unión Soviética está al caer. Pronto recuperaremos en Cuba lo que es nuestro. You can't wash off blood with blood. Gerrak ez duen pikarik niretzat. The United States are allies of Iraq. That's why they won't tell the truth about the massacre. Tell the world about this. We are fighting a multi-headed dragon. The CIA is financing the war in Afghanistan with heroin, and the contrast in Nicaragua with cocaine. Si dispacen, para ver. They killed my mother. They made my father disappear. I went there looking for the truth. No pasa nada, tranquilo, tranquilo, que estamos ya con la coca también,